gaur egiten duguna da aurkeztu ikerketa bat, ikerketa hori da euskara eta migrazioaren ingurukoa, ezta? Eta, lehenengo eta behin, gu jakin gura genuena da, zenbatek dakien euskara, zenbatek euskara erabiltzen duen, eta gero zen nolako iritziak dituzten euskarari buruz, ezta? Eta hori dira hiru elementuak gu Begirune Fundaziokoak gara, eta noizean behin egiten ditugu horrelako ikerketa batzuk, eta ikerketa horiek izaten dira batez be euskal gizarteko gai batzuen ingurukoak. Uste ditugunak erronka direla. Eta datuak egin egiten ditugu, aurkeztu egiten ditugu, eta hor bukatzen da neurri batean gure lana, ezta? Orduan, zer iruditzen zai euskara? Euskara iruditzen zai alde batetik interesgarria dela, baina nolabait ez dute ikusten ikasi behar denik, derrigorrezkoa izan behar duenik, eta hor gehiago izten dute lan hori seme-alabentzako eurentzako baino. Gertatzen dena instituzioekin da, hemen importantea eta esentziala da instituzio eskolarra. Instituzio eskolaretik pasatzen da jente nahiko gitxi. Bakarrik pasatzen da 13% etorkin guztietatik. Orduan eskolak inkorporatu ahal izango du jende euskarara eta baita lagundu integratzen, baina pentsatu behar duguna be, utxune handiak geratzen direla, ez da? Ze ia 10 pertsonatik, edo 10 pertsonatik, 9 ikastekotan ikasi beharko dute beste toki batzutan. Edo ikasi beharko dute egunerokotasunean, edo ikasi beharko dute lanean, laguntarteetan, edo ikasi beharko dute eskola ez den bide batetik. Orduan horietan instituzioek lagundu dezakete, baina zailtasun handia bat dituzte. Gune familiarrak, gune sozialak, gune laboralak, eta egunerokotasuneko guneak, azken finean gune nahiko pribatuak izaten dira. Orduan hori instituzioek egin ditzakete gauza, baina ez behar den beste. Nik uste dut aukera giza, ez da, eta azken finean hemen pentsatu behar dena da hizkuntzaren adala integrazioaren zati bat. Hizkuntzarena ez da integrazio osoa baizik eta integrazioaren zati bat. Orduan, kontu bat izan daiteke, pertsona bat egon litekeela integratuta sozialki, baina ez dago integratuta linguistikoki. Orduan, gurako genukeena da, danetan integratzea eta integrazio materialaren eskutik integrazio linguistikoa ere etorri daitela, baina fase ezberdinak jarraituko ditu. Gero integrazio linguistikoari dagokionean eta euskarara hurbiltzea dagokionean oso kontestu ezberdinetagoz, badagoz kontestuak non euskarazko hitz egiten den, badagoz beste kontestu batzuk non euskarakia presentziarik ez duen, badagoz kontestuak ia euskara berez ikasten direneko udalerriak. Orduan, horrelako faktore guztiak ere kontutan hartu beharko ditugu, eta politikak egiteko momentuan, eta etorkizunari begira egiteko momentuan, segurenik erritmo ezberdinak beharko dira. Ez bakarrik immigrazioarekin hori gertatzen da neurri batean bertako biztanleriarik ere, ez da gauza bera Urola kostan bizitzea edo Bilboko ezkerri baialean bizitzea. Azken finean, kontestuek asko posibilitatzen dute edo asko dificultatzen dute. Hemen immigrazio alde batetik beharrezkoa da, premia estruktural bat gurean. Horrek ekartzen du, lehenengo eta behin, beste jende ezberdin bat ezarri egiten dela gure artean, eta horrek nolabait aniztasuna dakar. Aniztasun horrek dakar alde batetik alde oso positiboa, eta da hori da ezagutzea zer nolako diversitatea dagoen, eta bestetik erronkagarria planteatzen ditu.
Eta erronka berri horiek ez dira bakarrik kulturalak, erronka horiek batez be estrukturalak eta azken finean integraziozkoak dira. Pentsatu behar du bakarrik, estatuterako pandemia garaian eskerrak hemen zegoela Latinoamerikako emakume mordo bat eta eureri esker neurri batean mantendu ahal izan zen konfinamenduaren zati bat. Orduan, immigrazioa aztertu behar da lehenengo eta behin immigrazio modura, kontestu estruktural batean, eta gero ikusi behar dugu zer nolako gainontzeko faktoreak dauden, ez da? Zaildu edo errestu egiten dutenak, lehenengo eta behin eurek ondo bizi ahal izatea, alden eta euren proiektuak aurrera desarrollatu ahal izatea, eta eraberean gero integrazioak eskatzen du alderiko alegin bat, ez da? Eurek alegindu beharko dira hainbat arlotan eta gu alegindu beharko gara beste arlo batzuetan eurekin bizikidetza aberasgarri bat sortzeko.